Igual bakoitzak bai pentsatuko beregan askoz. Platoan gertatutako azkenengo egunean nominaketekin eta horako gauza nik uste dut jendea hasiko dela ja pentsatzen hobeago bere nominazioak eta nola bere ipurdia salbatu. Enala zatikuteko. Osea, nik momentura arte badakit nori ez totxeten emongo nominazioan botoa, klaru dekot. Oiarreketan arak ez da erango. Benetan? Gure taldeen kasun bastante garbi gauket, ez? Nik usten dut, ni izango naizela berekin batea atako gana. Ni jaba no, niretako. Araitz? Alori. Araitz oso ondo sartu da, nirekin harreman oso ona egin du, beraz. Ez hipokrita izango litzateke berari motoa eman berria denako. Betaletik ez ditut ikutu bar, seguro olatz eta itzol. Dauket klarisimo. Ole! Argi dago berria onda printzipioz, denbora gutxena ezautuetelako eta bar, aukera erresa bezala ikustatela. Hiru egunean ematea haiek 3 hilabetetan eman dutena ez da erraza horren. Nik pentsetan dut, nire burue peligroen egongo dala nominazioak helduten direzan. Oso klaru dekotu. Oso klaru. Nik ez pentsatzen nominatuko da nik ez Oier eta ez Aitzol. Oso ondo eman naiz horiekin. Ez Arieli brauko. Tontakeri batengatik ez zara juten zara.